eta pasaren urtean 2022an Bolivian nintzen brigadista modulo. Aitor naz, 2022 urtean Venezuelan egon nintzen brigadista bezala. Ane naiz, eta iaz Venezuelan egon nintzen brigadista moduan askapenarekin. 2022an askapenak antolatzen dituen brigada internazionalizetan parte hartu nuen, bide kasuan Argentina eta Uruguaiko brigadan parte hartu nuen. Ni Brasilen egon nintzen MST-rekin, lurren aldeko mugimenduarekin, agorro negozioaren aurka borrukan, Bolsonaroren fasismoaren aurkako manifestazioetan eta bar parte hartzen. Ni aurten Bolivian egon naiz brigadan, eta erabaki nuen pixka bat brigadan joatea, beste herrialde batzuetako borroka ereduak ikusteko eta hortik ikasteko, tresna konkretu batzuk bereganatu ahal izateko, eta pixkat ere gure borrokare bat pixkat perspektibak ikusi ahal izateko, batzuetan gure militantzen daude da oso dinamika konkretu batzuetan sartuta, eta puntu orokorrago horren bila ere. Egon ginen antolakunde iraltzaileekin, egon ginen herri originarioekin, herri maputzearekin denbora elkarbanatzeko aukera nuen, baita ere fabrika berreskuratuen esperientzia ezagutzeko aukera, mugimendu internazionalista nola ez filtroko martxarekin eta filtroko plataformarekin ezagutzeko aukera auki genuen, memoria historikoa zerbait hausnartzeko eta konpartitzeko esperientziak aprobetxatu genuen. Bertan mugimendu komunala ezagutzeko aukera izan genuen, Zabezek sozialismorako bide gisa utzitako proiektua eta erentzia, eta oso esperientzia interesgarria izan zen, eta bertan hainbat elementu ezagutu izan dituen Euskal Herrian eta gure egungo militantzian oso baliagarriak direla. Bolivian izan genuela aukera ikusteko zer garrantzitsuak diren herri mugimenduak eta hauek zaintzea. Eta baita ere zer garrantzitsua den herri mugimenduek izatea helburu finko batzuk eta agenda politiko zehatz bat. Azkenean, konturatzen zarelako edo oso argi ikusten dezulako lehen urratsa Euskal Herria dela, ez? Azkenean, hemen egiten dugun borrokak ezinbestean herri zapaldu guztien askapenaren aldeko borrokak direlako, ez? Asko aberaztua nik borroka hitzeko daukote modua. Orduan, nik uste dut oso interesgarria dela brigadetan parte hartzia, bai ikuspuntu estrategikotik, bai teoria politikoaren garapenaren aldetik. Horregatik, mundu guztia animatzen dut, parte hartzera brigadetan.